Kaixo Joseba, Jose Ramon naiz eta hemen gaude Zumaian. Oantxe eragutzi dizuet Flix erreteia. Hemen hasi ginena da 2019an irailian obra egiten, dana renobatu genuen, bukatu genuen 2020ko uztailean, orduan hasi ginen jatekoa ematen, nahi genuena sukalde merkia asekibilia egitea dantzako, orduan dakauna da genero ona, 15-20 euro bitartean jate moduan. Orduan dakauna da klientela danetik, bai gaztia, bai aguriak, bai erdikuak, ez dakau klientela fijo bat. Oain sukaldea jungo behaz, da bertan prestago dizuet, hamburguesa jendia esateko oso ona daola, da brazan prestago dizuet. Horretarako dazkau hemen osagaiak. Gaztaia, hirugiharra, patatak, ogila, hamburguesa, tomatia, tipula eta letxuga. Platera oso sinplia da, baina parrilla guztuakin. Berez Euskal Herrian, ez da etoki askotan, hamburguesa parrillan jateko aukera ematen duten restauranteik. Lehenengo patata zuituko ditugu, prejitzen jartzeko, behoietaratze gehiena, da gero ja hamburguesa sartuko du parrillan. Presa genukan, arozteian, hori 2010an itxi genuen, pixka kanbilloa egin nun, Irizarrea junintzan ikistea, han egon nintzen 2 urte, pratikatan restaurantez berinetan iten, da gero ja hortikan aurrea, sartu nintzen azukaldean pixkat. Basikoa ondo ematea adimago, gero besteana ondo ematiako aukera aukiko deu. Gero dakauna da labe berezi bat, pizzak eta egiteko. Oantxe egite duna da baita arraia, parrillan, lupilla bakarrekan, baina gure intentzioa da azkenean beste arrairen batzuk eta sartzia parrillan. Aldan dana etxian ite deu eta gero bertako produktoriakin. Adibidez, hamburguesa hau bertan indakoa da, bertako txalakin. Hemen dazkau patata prestauta, da bain freidora emango ditugu prejitzea. Patata egiten dien bitartean, hamburguesa parrillan sartuko deu, zua nahiko berua dakau, da gaina labia, betire labe honek, dakan gauza da, berotasun gehiago dakala. Orduan azkenian, azkar bukatzea janaia. Oain guazen buelta ematera hamburguesai. Ikusi zuen bezalaxe, momentu batian, listo dakau hamburguesa. Hamburguesa pixka puztu da, da hola ikusteu da behan puntxoan da hola. Oain gaztaia jarriko jo, da oain bukaeran jarriko jo, hirugierra, sartarinetik pasatzeu lehenuo, bukaera emateko parrillan. Sartuko dugu barruan beste 21 segundu, da hamburguesa listo dakau. Oain ja atako dugu gure hamburguesa, enplatatzen hasiko geha. Ogila jarriko dugu lehengo, gure hamburguesa gainean jarriko jo, eta pau, da oain jarriko iskona da gure patatak. Jarriko isko batzuk hemen, da azkeneako bukatuko dugu gure entzaladakin. Honekin, hamburguesa bukauta dakau eta honein. Hemen gaude gure hamburguesagin parrillan, Zumaiko portuan, Flix erreteian, da hemen gonbidatzen dituzte, daztatzera. Hemen uste dituzte eta agur, hurrengora arte.